momentu bizi batean, une konkretu batean gertatzen dan hori, esango nuke ordezke ezina dela, efimeroa da ere bai. Efimeroa eta bakarra. Gaur hemen gertatzen ari dan hau, soilik gaur eta hemen gertatuko da, eta hori oso potentea da. Oso potentea da gertatzen ari delako estenan dagoen pertsona horren artean eta bere hartzailearen artean. Eta bihar, edo lekuz aldatzen bagera, edo hemendik 5 minutura berriro egiten badugu, akzioa beste bat izango da. Horrek sortzen du binkulo oso indartsua interprete eta hartzailearen artean. Eta baita ere, interprete horren atzean egon daiteken sortzailearen artean. Batzuetan, interpretea izan daitekena edo ez. Eta hor uste sortzen direla harreman eta konplizidade oso interesgarriak.